Bai, jandutzen piparrik. Bueno, bai gehiago azten duzuan, behintzat ongi pasa, bale? Bai. Eskarrik asko tortzagatik bikote horia, eta eman dugu bikote berdea. Ai. Ana eta Mireia, ez da? Ana Mireia. Bai. Eta zer nondik ez da? Gernikatik. Gernikatik hori guzti aldau. Bueno, batzuek ere, ongi pasa ez azuela, eta ia norkira batzen duen, eh, Mireia? Beno, eta bikote arroxo! Ke pasko, hola! Aixo. Zuek nongoak zarete? Gernikakuk. Gernikakuk ere. Eta zu bazkari espezial egin alduzu gaur irabazteko? Ba, bai. Ze bazkaldu duzu, ba? Sekreto, ez da? Bueno, ongi pasa ez azu dio, bai! Eta ongi etorri zuek ere!